nire proiektua zekan izena Dikor, eta zegoen enfokauta enpresa hori soluzio digitalak ematera, laguntza geixen bat, ikusten eban nire albuan, enpresa geixenak ezekaten perfil hori, enpresa ondi zedakat informatikoa doanak izela eta enpresa txikizak ez dakate zeineri galdetu milaka gauza txiki, esateko moduan. Eta hori izan nire proiektutxoa. Heldu programara apuntatu nintzen nire, negoen pentsatzen, zelan nire proiektuan viabilidadiari buruz asko, eta gero zelan buruan dakasun pieza guzti horrek zelan elkartu proiektu estruktura baten, ezta? Hori izan gehien bat nahi nebana eduki bukaeran. Bi gauza oso handi nabarmendu dut. Aldot, bata da, badaula zu bezalako beste jendia, nahi daula bere kabuz ibiltzia, ez garanak hainbeste, eta horrek berbaitxiak eta erakusten dau esauzela bakarrik, eta gero profesionaltasuna, asesorien profesionaltasuna, horre informazio asko irabazten da eta oso hurbila dira gainera. Interesgarria alde batetik, oso esfortzu bat eskatzen dau eta oso aberasgarria zentzu askotan.